Aupa Joseba, Jurgen egita ganaz, hemen zuen bueltan oztabe, txoko malasperatik, Miribilan, Bilboko goikoaldien, eta, bueno, gaurre ikusiko dugu nudel mota ezberdinek, eta ingo dugu platertxu bet erakusteko baslan aldiezen jan, ezta? Hemen dekuz, sei nudel mota ezberdin. Osa, nudelak, diese fideoak, asiakoak ekarguz gaur. Da, bueno, Asian da plater oso tipikoa. Asian, Japonian, Txinan, da batezbe egoekialdien, Asiako egoekialdien. Kaleko jatekoa, ezta? Zukoate zara kaletik, eta pustotxu guztizetan, beti dago, edo arroza, edo nudelak, zatopetezuz leku guztizetan. Deko guz arrutzia zeiniko nudelak, gero deguz irinaz eginiko nudelak, honek ikustezue batzuk diez sarrazeno irinaz egina, soba nudelak, horrek die baltzak, gero honek die udon nudelak, da honek die apurtxuet lodi da infleten diesenak apurtxuet, ezta? Gero deko guz arroza zeiniko nudelak, honek igual esetzezu eskizau, honek batezbe Tailandian diez ezagun hauak, pad thai plater famatue, honek hasiken da. Gero honek die vermicelli nudelak, honek Italian bejaten diez, baina honek diez txinatarrak. Txinatar vermicelliak arrozeaz enge bai. Eta honek azkenengo atie batatagaz edo batata gozoagaz einikoak, ezta? Zetan erabiltzen die gauza bakotxa, sopa eta udon nudelak normalien sopatan jaten diez. Gero arrutzienak sopatan be erabilileik ez, ramen plateratan edo wokien be bai. Gero lehen esan moduen arroza zeiniko nudelak pad thai plater famaturako erabiltzen die batez be, eta vermicellizek eta be sopatarako batez behan edo wok edo sopa jaten da geixena, ezta? Bueno, gaurringo egun reseta da etxieneiteko, apurtxu bet jentiek komplikazio handirik gabe ingo dauena, da izango da wok bat, apurtxu bet oioskoagaz barazkizekaz, eta horretarako erabiliko duguz, honek, ezta? Apurtxu bet arrutzien fideoak, honek erabiliko duguz, apurtxu bet loditxoak diesenak, zalan egosten diez honek fideoak, normalien, 5 minututen ure irekikin dauela, preste goten diez, ja. Gero, otxitu ikin dugu apurtxu bet, gero bestalde batetik, gure barazkizek eta oioskoa baiko dugu Juliana erara, Asiako zukaldaritza guztetzat asko, ez da? Bueno, Japonian da Tailandian egon da nau, bizikien bebai, da oporretan bebai, da, bueno, bertako jatekoa batez be kalin jaten dana, ez da? Jateko kaletarra, oso gozoa da zaporiek oso fuertiek diezelez, bueno, nire zukalde motarako asko guztetzat hori, ez da? Purrete zaporiek oso potentiek izeti. Eta barazkizek zailik mozten dugu Juliana erara, bueno, nudelape, luzenkiek dieselez, gure barazkizepe zebat eta luzia huizen hobeto, ez da? Gero, agoan, dana apurbete akorde joateko, ez da? Barazkizek eta nudelak. Zeitak perretxikoari hau atzeko bustentxuek entzitzagu, ze apurtxu bete gogorra izeten da. Hamengo klasietaz aparte, bakizuen nik jatetxi dekotela Bilbon, ondo nibotxo hemen San Anton zubizen alboan, da bertan egin dugun zukaldi ebe apurtxu bete fusinioa da, ez da? Asiakoa eta bertokoa. Orduan, beti Japonia, Tailandia, Asiako egoekialdie batezbe, bertako jatekoak, nire guztoko dekotez, da apurtxu bet, saporieketan dik ekarten dugu, apurtxu bete transmititzeko. Bueno, barazkitzuek gure bandejan, ipiniko duguz, oioskoa falta jako nino ebatie. Bueno, ikustezue oioskoa be luzenka erara baten dugula, ez da? Juliana erara. Bueno, badeguz gure barazketxek eta oioskoa ebaike, hasi que guazen guokera prestatzen. 5 minutuen enge dau. Zestantzien pasti eta barazketxek eta paseiken di, ez da? Hemen kontu da aldente jati. Apurtxu bete kurriaz da koko esniegaz, da etxien eiteko, niko erreza da, eta orduan jentiek, ez du porlameneko giko. Platerari azkenengo ikutue emoteko, tipulina brotetxo batzuk ebaiko dugu apurtxu bet. Bueno, Joseba, espero dut guztoko izena gaurko platera, itxurna deko eta hausingo osoa hua, da, bakizue. Asian da Japonian, Txinan, da batezbe Asiako egoekialdien jaten dizen nudelak, gaur prestatu duguz, gure erara, edo zeinek etzinetzeko moduen, ezta? Da, eskerrik asko eta hurrengo arte.